Baina itzul gaitezen gaurkora, badugulako gonbidatu bat gaur ere, bikaina da bera gainera, gaztea da bera gainera, motoek ez dute sekreturik beretzat kaskoa buruan gazte mailako ia lasterketa guztiak irabazi ditu eta orain profesional mailara egingo du jauzi mundu mailako moto 3 txapelketan ikusiko dugu 2024an. Biba, Xabi Zurutuza! Kaixo, Xabi! Arratxaldeon, Xabi! Arratxaldeon! Arratxaldeon! Ongetorri! Bai. Bueno, Xabi, zer moduz, ondo? Oso ondo. Kerkas, etortzeatik, Eseri lasai, Xabi. Bai, hortxe, eseri lasai. Aixu, Xabi, nola etorri zara? Legazpiarra zara, ez? Bai. Legazpitik Miramonera motoan? Ez. Kotxarekin, nero zabarekin beti noa leku guztietara. Bai, zezu gainera 17 urte dituzu, oraindik ez duzu moto handia gidatzeko baimenik, ezta? Ez, oraindik ez. Urte bat falta zait edukitzeko, baina, bueno, motorrarekin egun guztietan nago, baina ez daukat gidarari. Baimenik. Gida baimenik, beraz, pistetatik kanpora, ez duzu inongo trasterik erabiltzen. Ez daukazu zure mototxo bat, neurri txikiagoko motorik eta ezer ez daukazu. Beti pistan. Hori da, beti pistan. Bai. Bueno, dena den edozein motozale veteranok baino esperientzia gehiago daukazu, hori horrela da. Bai. Zenbat urterekin hartu zenuen lehenengoz motoa? Lehenengo motoa hasi nintzen 2 urte eta erdiekin. 2 urte eta erdiekin? Bai. Izketan hasi eta laizter? Bai. Azkenean, bizikleta hor hartzen duzu, baina, bueno, usten dut motorrarekin 2 urte eta erdi. Bai, bizikletaren partez motoa. Hori da. Aizuta, horrek esan nahi du, eta nolako motoa zen zertzen, zuk eragin beharreko hietako motoa, ala ez? Fundamentuzkoa? Ez, zan, 2 urte eta erdikin quad bat, eta 3 urtekin minimum moto bat horrelakoak. Minimoto bat, horrela egin eta aurrela egiten zuena. Soinu ateratzen duen horietakoa. Eta gorrika eta dana. Bai, Bai. Eta horrek esan nahi du, etxean ere afizioa badagoela, ezta? Bai, beti danik. Nire aita eta nire bi anaiak beti egonda hor motorrak eta denetatik, baina motorrarekin. Bueno, eta esan ari gara, apirilean beteko izuduzu 18 urte, ezta? Bai. Eta orduan egingo duzu jauzi mundu mailako moto 3 txapelketara, profesional mailara debuta egingo duzu. Zuk pentsatzen zenuen txikia zinenean, edo amesten zenuenean ontara iritsiko zinenik? Bai. Bai. Amets hori zenuen buruan? Bai. Oso zaila da, baino nekien MotoGPera iristiko gogoak hori beti, baino, bai, uste nuen iritsiko nintzela. Hori da, zuk uste zenuena, zuk amets hori zenukan, baina jakintzen nuenean zure ametsa egia bihurtuko zela, momentu horretan nola sentitzen da bat? Bizi izan behar da hori jakiteko, baina sentsazio increiblea. Poza hundia, ez? Bai, poza. Zeren urte asko da lana eta lana egiten, eta egun batetik bestera jakitea hurrengo urtean zoa zela munduko txapelketara, poza asko. Eta zertan aldatuko zaizu bizitza? Ze berehala izango zara munduko txapelketa bateko motogidari pilotu profesionala? Bizitza aldatu egingo zaizu, ala? Bai, geroz eta gehiago ustez famatua edo horrela, eta gauzak desberdina. Baina, aldatu, bai, pixka bat, baina, entrenatzen, egunero, eta ez dago. Eta zuretzat zer izan da zailena? Horretara iritsi aurretik bide horretan zailena, gehien kosta zaizuna? Zailena, azkenean dena dauka bere lana egiteko. Azkenean, oso kirol garestia da. Orduan, bai, talentua eduki dezakezu, baina dirurik ez balen dago edo patrozinadoreak ez badaude, ezin duzu iritsi, imposiblea da. Esfortzu ekonomiko handia egin behar da, ezta? Bai, asko. Entrenamendua, duela 2 urte, bi egun egon naiz motorlanen, 4 egun, hor entrenatzen, hori azkenean gasolina, motorra, erostea, zeren motor asko dauzkat, egun bat motocross, beste bat supermotar, diru asko da, entrenamenduak bakarrik egiteko. Bueno, badugu zure bideo bat, ze bideo honetan guztian zuke garaipen asko lortu dituzu, eta horietako bat ikusiko dugu Katalunian lortutakoa, begira.
Baze euforia, Bai. Horlako lasterketa baten ondoren denak hor zure zai eta poza eta euforia. Hori da momentu oso berezia. Amaitzen duzu lasterketa, 30 minutu hor konzentrazio maksimoa, eta llegatzen zarenean hor da euforia bat, hor zure taldearekin, familiarekin, denekin, azkenean victoria hor celebratu. Bueno, hau junior maila zen, ezta? Bai. Orain esan bezala, apirilean Austinen izango duzu zure lehen zirkuitoa. Bertan pasako zara profesionalizatera, maila altuago izango dela pentsatzen dut. Zer modu zaude, urduri zaude, nola doaz entrenamenduak? Urduri pixka bat, baina, poza daukat azteko ja. Zeren pretemporada, ondo dago, baina beti nahi duzu astea. Dira 3 hilabete eta erdi lau, entrenamenduak bakarrik egin dezakezu. Azten denean urtea hasiko naiz, Jerezen eta Portimauen, test batzuk, baina entrenamenduak bakarrik. Haizu, oraintxe ikusi dugu ariketa bat, oraintxe ez dago, baina hor ari zinen horman argiekin edo azkartasun edo behar bada erreflexuak lantzeko zertarako da hori? Kalentamendu bezala, erreflexoak hartzeko. Hortxe, begira. Hori da. Da, minutu bat bakarrik hor atope argiak itzaltzen, eta daukat rekord bat 235 minutu batean. Minutu batean? 60 segundutan? Bai, 60 segundutan. Da 0,1 bat itzaltzen. Batzutan igual konfunditu dezakezu 0,6, 0,4, baina minutu bat hori iten. Eta hori zertarako da? Zertan laguntzen dizu horrek? Konzentrazioa hor mantentzea eta, pixka bat nola piztu, ez? Zeren motorrarekin beti zoaz hor gauzak egiten eta, pixka bat hor sartzeko azteko. Izugarria. Zein izango da zure helburua datorren urte honetan? Nire helburua izango da rookie urtekoa irabaztea. Hori da gazte honenaren saria, ez da? Hori da. Igoko gea 9 partaideak, rookie. Eta, nire helburua lehenengo urteko rookia irabaztea. Eta gero, victoria bat irabaztea ondo izango zen. Hori handia izango zen, ez da? Bai. Hori ere amestu duzu? Bai. Garaipen hori lortzea amestu duzu? Urtero, igual zaude juniorrean edo European Talentkapean, beti zaude nola egingo duzu edo zer egingo duzu zure lehenengo garaipenean. Eta, zer egingo duzu? Ez dakit zeren, munduko txapelketan ezin duzu pentsatu zer egingo duzu zure lehenengo garaipen. Lehen aritu gara hitz egiten eta oso interesgarria da zu apirilean hasiko zara, Austinen, baina txapelketa lehenago hasten da. Kontua da zuk 18 urte apirilean betetzen dituzula eta lehenago ezin zarela sartu txapelketan, ez da? Oso bitxia da. Bitxia horrela da reglamentua, igo dute 3 urte adina minimoa, eta orduan, apirilak 7 nire urte betetzeak dira, eta nola, azten da lehenago txapelketa, galtzen ditut lehenengo Katar, Portimao eta Argentina. Puntu batzu galtzen dituzu, nahi eta nahi ez. Baina, 19 lasterketa dauzkat puntuak irabazteko. Gero berreskuratzen dituzun. KTM taldeak eman dizu debuta egiteko aukera. Ze harreman daukazuzuk zure taldearekin, KTM taldearekin? Ez daukat denbora asko beraiekin, harreman hori, baina lehenengo segundutik harreman oso ona izan da. Batzuk inglesak dira, baina nire taldea hemengoak dira. Orduan, oso ondo dago, zeren lehenengo segundutik harreman oso ona dago eta hori azkenean asko notatzen da gero lasterketan zeren 22 lasterketat dira, urte osoan bidaiak egiten, orduan gaizki eramaten balin bazara zure taldearekin ez da konbeni. Eta zure amona zurekin joango da? Japonera bai. Japonera bai? Bai. Zeren zure amona oso ezaguna da hor, ez da? Bai, ezaguna asko ez dakit, baina beti eramaten dut, aterkiarekin hor, ikusi duzun bezala. Eta hori, esan zidan duela igual 8 urte edo 7 urte mundialera igotzen zarenean,
gustatuko litzaidake japonera joatea. Aha. Eta esan nion, japonera joango bea. Ze ona. Hor daukazu betetzeko beste amets bat, ez Hori da? da, Beteko bai, duzuna. nerea eta monera. Oso ona. Bai. Aizu, eta KTM taldean, okerrezpa gaude, bi pilotu, ez da, izaten dira, ez da, maila hortan bi pilotu izaten dira. Eta zuen artean, harremana, hor badago lehiakortasuna handia da, kideak, nola moldatzen zarete zuen artean? Lehiakortasuna beti dago. Baina nire partaidea harreman ona daukagu, baina bueno, hau da beti igual daukazu roze bat eta gero ja ezea hitz egiten urte osoan. Baina momentuz oso harreman ona daukagu. Orduan nire lehenengo urtea da, Jose Antonio Ruedana bigarren urtea, orduan bera dauzka helburua, igual irabaztea txapelketa eta ni dauzka beste helburua. Baina ikusiko dugu. Berak 18 baditu beraz, eh? Bai, 18 urte. Atzo bere urte betetzea. Atzo bete zituen? Bai, 18 urtekin. Orduan, lehenbiziko 3 lasterketetan, lasai ez dago arazori, ez zuetzara egongo, bera. Lasai egongo da, orduan. Hor gero, laugarrenetik aurrera, eh? Baina, harreman hona daukagu, orduan hori oso importantea da. Eta zure lagunekin zer? Zeren zu Legazpiarra zara, 17 urte dituzu, eta izango dituzu zure kuadrilakoak, zure lagunak, beraiek zer diote? Uzten dizu mundu honek beraiekin nahi beste egoten? Ez, ez daukat denborarik nire lagunekin egoteko, baina, ere motorrean lagun asko dauzkat, orduan, sakrifizioa hori eramaten du. Herrian ere denbora asko ez zaude. Igual 3-4 egun eta gimnasioa zoaz goizean, arratsaldean eta gero lo egitea. Orduan, ez daukazu denbora asko hor lagunekin egoteko. Baina, apoiatzen dute atope hor Instagrametik eta hori oso garrantzitsua da, lagunak hor egotea. Zure referenteak zein dira? Marc Márquez eta Casey Stoner. Oie, gustatzen zaizkizu. Argi daukazu? Bai. Txikitatik Casey Stoner, baina, 2013an erretiratu inzan, baina nire idoloak dira Casey Stoner eta Marc Márquez. Zure motoaren zenbakia zein da? 85. 85, eta hori zuk aukeratu duzu? Bai. Bai? Bai, beti aukeratzen duzu zure zenbakia, hori zure zenbakia. Eta, 2013an erabaki nuen 85, zeren ni neukan 127, baina beste partaide bat zeukan ere, orduan kendu zuten, eta Marcos Montxelli hil zanean zeukan 55. Osea, 58. Eta buelta ematea. Buelta ematea, 85. Polita, keinu polita. Aizuzuk, ze lortu nahiko zenuke moto baten gainean, Xabi? Nire ametsa, ez? Munduko, MotoGPko munduko txapelduna izatea. Hori izugarri izango litzatek, ez da? Hau izan da nola paso bat edo beste amets bat, baina amets garrantzitsuena munduko MotoGPko. Horrelakoetan badakizu zer gertatzen den, oraindik balego norbait munduan Legazpi ezagutzen ez duena, Legazpi non dagoen ez dakiena, hori lortzen baldin baduzu, mundu osoa jakingo dugu Legazpi non dagoen. Bai, hori ongo. Estatu Batuetan ere jakingo dute. Hori da. Eta denak etorriko dira olentzero ikustera.